Sator, harrituta nago. Gure arbasoek marraztu zutenarekin. Denek zuk bezain trakets marrazten dutela uste duzu ala? Ikusi dituzu, ze bisonte derrak? Ze dertasuna. Nola profilatzen zuten gure belatzek bezala. Bai, adartxoengatik ez balitz zure antza dutela errango nuken. Nire dertasuna marrazteko gehi den artistarik ez da jaio indik. Paretan zaldia marraztu duena, hori bai artista. Bai, zergatik marraztu zuen zaldi bat? Ba, auskalo, basa jauni galdetu beharko. Basa jaun, galdetuko nioke, baina ez da inon ageri. Ez da, paretetako marrazkietan ere. Etortzekoak ginela, bizatzeko deitu izan bazenio. Zuk deitu behar zenion? Nik? Zuk! Baita zera ere, zuk? Zet, zuk! Zuk? Horrela jarraitzen baldin baduzue zuen estalei buruzko kondairak asmatuko dituzte. Basa jaun! Eskerrak ez diguzun aurreko aldian bezalako sustorik eman. Martxa honetan zuek izango zarete hormetako bisonteak espantatuko dituzuenak. Basa jaun, biotako zeinek deitu behar zizun. Astok, ez da? Ez? Ikusten, esan dizut zure zeregina zela. Ba, gaizki esana. Xator ere ezen ni abisatzekotan geratu. Orduan? Ni kondairak bezalakoa naiz lagunak. Kondairak bezalakoa zarela? Bai, kondairek ez dute abisatzen. Etorri egiten dira. Ba, ea zortea dugun eta bat etortzen zaigun bizitan. Ikusten duzu horko basori? Satorrek gaizki ikusten du, baina ezin gaizki. Eta zer ikusten dituzue? Zuaitzak ala sorginak. Zuaitzak ala sorginak, zergatik galdetzen diguzu hori. Astok ikusmen ona du, baina inona ere ez. Behin batean, zoko baserritar bat, kipikiapa basoan sartu zen. Eta? Eta basoaren iskin batera iritsi zenean, aspaldi ariz birra zuten sorginak dantzan ikusi zituen. Sorginak? Bai, urte luzez, ariz birra zutenak dantzan zuten hor. Eta zer egin zuen baserritarrak? Baserritarra sorginak harrapatzen saiatu zen, baina ez zuen lortu. Arrasabilak izaten dira sorginak. Baserritarra hain zegoen nekatuta azperen egin zuela. Eta azperen egin zuenean, ariz guztiek txalaparta hotxa eginez alde egin zuten. Ariz guztiek alde egin zutela? Bai, eta basoaren iskin horretan ez da gehiago aritzik atera. Eta sorginak dantzan ibiliko dira oraindik? Aizue, ze iruditzen zaizue guk sorgiek bezala egiten badugu dantza. Hori! Aderra den dantza saio baten osteko atsedenaldia. Ez dago ipurdia bezalakorik hankak pausatzeko. Ez da kondaira bat bezalakorik, gogoari egan usteko. Beste kondaira bat kontatuko diguzu? Zein? Bai, lamia eta arrantzalearena. Kontatu zeren zaitzaude. Orain oso aspaldi, Urbaibaiko arrantzale gazte bat, lami eder batekin maitemindu zen. Ai, ze politaren maitasuna. Urrez jantzita agertu zitzaion arrantzalearen aurrean. Santi Mamiatik aterako ziren agian? Guztiz liluraturik ezkontzeko gogoa piztu zitzaion. Eta amatxoren gana jun zen iritzi eske.
Amari ez, bihotzari egin behar zaio kasu. Bai, baina bere amak, Lamiaren oinei erreparatzeko esan zion. Eskerrak ez ziola oinak usaintzeko esan. Arrantzalea, Lamiaren gana berriro bueltatu zenean, oineetan fijatu zen, eta ahate oina zituela ikusi zuen. Eta zer egin zuen? Baina ez zuen eskondu nahi izan, eta oso pena handiarekin geratu zen. Eta zer egin zuen Lamiak. Lamiak esan zion berak oinekin ez bihotzarekin maitatzen zuela. Azean kasartzea, oinei begiratzea. Orduantxe ulertu zuen arrantzaleak den bezalakoxea maite behar den jendea. Eta batez ere, bihotzari egin behar zaiola kasu. Bihotzari eta sabelari. Uste duzue, noizbait niri urrez jantzitako Lamia bat aterako zaidala bidera. Sator, ni naiz zure Lamia. Eskerrak, kondairak bezalaxe Lamiak ere bakarrik etorri eta joaten diren. Horregatik ere, urrengoan hortxe topatuko nauzueni. Kondairak agertzen diren lekuan. Agur! Agur, basagaur! Agur, basajaun!